Mendi elkarteen oraina eta batez ere etorkizuna Arrola Mendizale elkarteak proposatu zuen gaia eta mailingurua ere egin dute aurreko astean, bailarako beste 5 mendi taldetako ordezkariekin eta Gipuzkoako Mendi Federazioko kide batekin. Erronkak asko dira, horiei nola heldu da gehiago kontua, eta tira, Arrola Mendi taldeko Onintza Legorburu da gaur gurean, ongi etorri Onintza. Eskerrik asko. Tira, Arrola Mendizale elkarteak 50 urte eta urte kopuru horrek danak ospatzeko egin dituzuen bat eta hainbat ekintza. Ofizialki azaroaren 11an bete zituen Mendizale elkarteak 50 urte berezi izan da, nola joan da? Bueno, lan asko urtia izan dela usteot. Hilabete bakoitzian, urteko hil bakoitzian, 2 ekintza egiten saiatu ga, mendi irteeran bat, zehoz, eta gero ikastaro bat, oitzaldin bat, jun izen ga, ekintza diferentiak, egiten. Eta ekintza mordoska bat eta lan desente eukido urte honetan. Bai, zalantzari gabe ikusi ditugu, hemen haietako asko gainera. Denetarik izan duzue, egia esan, oso askotarikoak eta publiko zabalarentzako helburua izan ere hori izan, ez da, parte hartzea sustatzeko, ez dakit zeintzuk izan dira ekintza arrakastatsuenak azkenean behin pasata. Bueno, hola, jende gehixenero, adin diferentetako jendia igual ibili da, ez? Eta adibidez, ereserki bat baia inda, eta hor adin batetik aurreako jendia batu da. Eta, Torresoroa bete-bete eta egon zan, ez? Egun hortan hori ekainean izan, eta gero Pirineotara irteerak, gero eskide fondo eta ikiabe, eta hor jende pila bat ibili da. Eta nik uste dut horrek izan diala, Arrola eguna beba inginuan, eta horbe jende pila bat, Arrola iso eta gero askaldu eta hola aparteko, hola ezerra hundirik iteke, nik uste dut herrixan egun politia izan zala. Horrari gara ikusten, ekintza horietako irudietako batzuk, tira guk berriketan jarraituko dugu. Izan ere, aipatu dut, mailinguru bat ere egin berri duzuela, beste Bailarako herrietako beste hainbat mendi elkartetako kideekin batera, Gipuzkoako Federazioko kide bat ere bai, tira berehala sartuko gara xehetasunetan, baino ondorio orokorra zein izan zen zure ustez? Ondorio orokorra da, pentsau biherrian gaela, etorkizunian mendi elkarteak segitzeko zer inbideun, ez? Ero zetako, nik ustot zetako dala pentsau biduna, ez? Mendi elkarteak zetako biditu herritan, nik ustot hori dala pentsau biherra daukuna, nahiko argi gehatu zen, eta diagnostiko nahiko orokorra izen zen, aparte hartzea dago gizonez eta abar, mendi elkarteak nahiko larri gabitzela. Batzuk, ez da, ertenzian nabardura batzuk, batzuk beste batzuk baino hobeto eta abar, baina, danape nahikoa larri esalike. Arrolak esaterako zenbat bazkide ditu, ez dakit gero horrek zerikusia duen ekintzetan dagoen parte hartzearekin, baina osasuntxu dago Arrola bera? Arrola bazkideko burutan oso osasuntxu da, antzuolan 2000 lagun biziga eta 500 lagun inguru die bazkidia. Nik uste dut, bazkidia gero ez dien mendi irteetara etortzen dianak. Normalian, etortzen dianak bazkidiak izaten dira, baina bazkide horre danak asko da atxikimendu emozionala atikero daenak, kotia oso simbolikoa, orduan jendia mantendu egiten da, eta kitxo, herrixan jende asko dago, ez da aspaldi Arrolakin etorri, baina artean bazkidetza hori, hori, simbolismo horregatik behintzen, ordaintzen da bena. Tira, urteen egin duzue, 50 urteko atzera begiratua, asko aldatu da mendi elkartearen funtzionamendua, antolatzen dituen ekintza motak, eta bar? Nik uste dut aldatu dela, aldatu da, gizartea aldatu da nenean, mendi elkartea aldatu inda, eta hori uste honi positiboa dela, ekintza motak eta hola, alena kanpadak itezian, beste erabateko irteerak igual hemen inguruan da abar, eta oin bai, kanpoako joeria badauko, pare bat ekintza egin saiatzega bastante ahundixakero, baina, esentzian esango nuke nik ez dela hainbeste aldatu, ez? Azkenean, Arrola gaur egun beha aportatzen da jende diferentia juntau eta mendi buelta bat emutia, leku diferentetatik eta herriko persona diferentiekin igual beste erabatea etzana juntatzen, ez? Da nik uste dut esentzian hori da, hola.
Tira, guenean egindako mai inguru horretara bueltatuta, elkartu zen ituzten, Bailarako beste mendi elkartetako ordezkariak, interesgarria, ariketa? Bai, nik uste baietz. Nik uste dut interesgarri izen zala esautzeko beste batzun realidadia zein dan, ez? Eta hori konpartitzeko, elkarbanatzeko eta idea diferentiak eukitzeko. Eta nik uste dut erten ziala idea batzuk eta etorkizunean jorratzeko bide batzuk eta alkarrekin itxeko gauza batzuk nik uste dut erten ziala eta hori zan helburu azkenian, ez? Irtetzan beste kontu bat izan zen akaso herri ikuspegitik Bailara ikuspegira ere begiratzea interesgarria izango litzakela, ez dakite zertarako edo ze aukera ikusten duzuen lan lerro horretatik abiatu ezkero? Bai, hori, zehazki uste dut elgetako enaitzek esan zebala, eta bai, bueno, nahiko logikoa da, ez? Esaten mogu, herri bakoitza nahiko larri da bilela parte hartzeakin eta abar, bueno, nahiko operatiboa da, igual Bailara mailan antolau bidea ekintzak, ez? Eta azkenean, bai komentatzen mendi elkartetatik eta herri ikia ero basala helburu bat, baina, bueno, herri iketik igual Bailara ikia ero, baina, bueno, komunidade horren eraketan jardungo ginuke Bailara ikuspegisa aintzat hartuta, orduan bai komentatzen autobusak aprobetxatzeko, ero, bueno, hemen 5 lagun, Mondrauen 5 lagun, Antzolan beste 5 eta Elgetan beste 5, baina 15 taldia da, ez? Da gauza diferentiak ileizke eta hori, bueno, nik uste dut ingarrixa dela. Tira, Xabi Urtzelai ere bertan izan zen, inguru horretan izan zen, eta aukera izan zuen, Arrolak gonbidatuta ekitaldi horretara gerturatutako Bailarako beste mendi elkartetako kidekin ere egoteko, eta banan-banan ikusiko dugu adibidez zer nolako erronkak dituzten herri-zerri entzun dezagun ba. Bueno, ikusi azkenengo urtietan, elkarteak antolatzen dituan ekintzetan, da gero eta jende gutxi hau parte hartzen abiela, ez dakigu pandemian eraginez, gaur egungo gizartean be individualista guagan eraginez, eta, bueno, pixkan eginuan, beste Bailarako mendi elkarte batzuekin konpartitzia zein dan gaur egungo goeria, zein geinke, gu bai esku ideia batzuk, baina azkenean saiatzen gaba ekintza diferentiak antolatzen, adin guztako jendia erakartzen, baina bai uste hau dagoela gaur egungo gizartean dagon isladan bat elkarteetan be pasatzen dela, gero eta individualista guaga, eta erronka dauko berriro lortzen dugun jendean parte konpromiso hori, animatu parte hartze hori elkarteetan, eta Bai, nik uste horre dano ekula erronka, ez? Gizarte mailako beste hainbat esparrutan moduan, mendi izan be, igartzen dugu menditaldian be, nekezagoa dela, gero eta nekezagoa jendia gerturatzea. Aurten inu 80 urte pol-pol mendizale bezala, eta gure asmo izango zen, erronki izango zen hori jarraitzia, ez gora ez bera, jarraitzia eta ilusio horrekin jendia barrixia etortzia, ez bakarrik gu gabitzenok kana asko dauko eta beste batzuk etorri eta gainera mendixa danoi gustatzeako, inbiuna da antolatu danon artean. Bai, taldia osasuntxu dago eta zentzu hortan ikusten da mendizaletasuna badagoela eta jendia badabilela. Orduan, aurten ekintza da xente antolatu ditugu eta herrisak erantzun dau eta hori, erronki izango da jendean erantzun hori jarraitzia eta jendia jarraitzen daben izenen moten, ekintzetara etortzen eta komentu duguan herri itxen, ez? Bai, igual badaz ekintza konkretu batzuk, gaztiak diela eruten dauienak, baina dioz ekintza puntualak eta berezitzat hartze ditugunak, ez da? Baina gero igual oin arte sautu dugun menditaldien irteera horreitan, hor da gazte jentia faltadan lekua, edo errelebua ez dauen lekua, ez da? Hori da gure hurrengo erronka. Gaur egun erronkia da jendia lortu juntan sartzeko eta digamos que oin arte eraman ditugun aktibidadenak mantendu ero inkluso gehitu, ez? Jente gaztea sartu bat ez. Beste ikuspuntu batzuk, beste idea batzuk, diru aldetik nahiko txukun gabiltza, beraz behar dena da hori, jentea idea berriekin eta gauza berriak egiteko. Hortxe entzun ditugu eta hurrenkera honetan Antzolako, Elgetako, Bergarako, Aramaioko, Arrasateko eta Oñatiko ordezkariak. Jende gaztea aipatzen zuten besteak beste errelebo falta, hori garrantzitsua da etorkizunera begira, zalantzarik gabe? Bai, ez, nik uste dut, erozer gauzan iraupena bermatzeko, jende gaztea bidala, etorkizun bat irudikatzeko.
bai, hori behin eta berriz aipatu zen kontu bat izin zen. Eta Antzuola nola zabiltzate kontu horrekin lotuta? Ikusi dugu nahiko jende gaztea bazabiltzatela, ez da? Azken bolada honetan? Antzuolan, oindala urte batzuk, ez naiz akordatzen, oindala zenbat urte izango zen, baina, bueno, errelebo falta hori ailea zen, oindala 10 bat urte, ero ez dakit esaten zenbat, eta hor batzuk Arrolako presidentiak izendakuak juntau zituen, deitu zituen bilera batea, hor gauza batzuk aztertu zituen, eta esan zeben, Arrola bertan bera gelditzen da, ero beste zehose inbida. Eta hor ikusi zeben, federatuen erteerak eta abarrak ziala kostutan eta dana, eta federatzeko kontutan dabe, denpora gehixen da, eru bat ezebenak, orduan esan zeben, herriko federaudanen artean zozketa egiten da, eta hola egiten dugu gaur-gaurkoz be, horregatik niri diar bat ailau jaten da, honin juntan egon bezala, bai, jazta. Osea, badakiu, soziedadetan, beste leku batzutan bezala, 2 urte federauta zae, eta orduan zae bombo horretan Arrolako juntan eoteko bidea aukutzu. Eta egitza izan da, Antzuolan oingoz ez da arazo hori, hola inda gauzak. Oso ondo, tira, ekintzak dira beste gai bat, hau da, mendi elkarteak zertarako, eta horre bai ikusten da, esan dezagun, mendirtera klasikoetan edo jende parte hartzen duen jende kopurua bere egin duela, baina badaudela ekintza batzuk pizten dutena interesa, adibidez mendi lasterketak, ez da, aipatu zen dituzten gehien bat, egia esan parte hartzea handia egoten da horrelakoetan. Bai, ez, hori, behin da berriz ikusten gabitz, ez, holako hemen inguruan beba eusko holako adibideak, ez, karrera diferentiak eta abar, eta izene mutia zabaltziakin bat agortu egiten die dorsalak, ero dana alako, eta bai, aipatu zian mendi lasterketak, bizkat ikusteko bai, hor mendi elkartiak erak nun kokatu bideen, nun ez dien kokatu bier, ia mendi lasterketak, mendi elkartiak transmititzea nahi dituen baloriak transmititzen dituen, ez? Horre hon zan, eztabaida nik uste dut interesgarria dana, eta ondio be aurrea eztabaidatu biko dana. Beste gai bat irten zana, mendira ere korrika goaz, pixkate galdu dugu mendian patxada zibiltzeko lehengo oitxurak edo lehengo moduak, honintza? Nik uste dut baietz, ez? Ez dakit gizarte honetan, konsumo gizartean ero, ez? Biziga, eta dana da askartasuna eta dana da produktibidadia, ez? Eta nik produktibidade horrekin lotzen dut, leku guztietan zehoz egin biharra, ero ez baldin bada zehoz eta askar, dabe bai erlojuakin zenba kilometro, zer zela eta zenba kaloria, ez? Eta, beti zabit zehozetaako gauzak iten, ez? Produkzioan logika horretatik, ero. Eta, bai, nik uste dut mendi elkartien balio bat izen biko litzakela ez, beste erabatea ikia gauzak eta beste barik disfrutian ero plazerrian oinarritutako iteko modu bat, ez? Honintza zure egindako galderaren oso antzerakoa egin zuen Xabi Urtzelaik Mainguruan, bai Sara Arietalean izi, Arrolako kidea bera, eta bai Olatzi Gartuari, Arrasateko Besaide mendizale elkartekoari. Menditaldeak zertarako mendi lasterketak bultzatzeko, ea gogoetak. Bai, nik uste dut gaur egun oso askar bizi gala. Eta batez jende gaztia nahi ditzu gero eta gauza gehiago hauin, eta gero eta esperientzia gehiago batzeko. Orduan, mendi lasterketan goraka dau da igual horrin zela da bada. Mendixan disfrutatzia, baina modu askar baten. Da igual galdu du baitxa, mendixan batxaraz ibiltzeko talen tradizionalki elkartetatik eskaintzen irtera horrek itxeko gogua. Orduan, hor galdetzeko gure burua, ia ber, mendi elkarte honek, mendi lasterketetara begokitu behar igual bestietara mota batzuk eskaini behar eta, hortxe gabiz lanian eta pentsatzen buskat. Nik uste dut badala barruan sartu leiken gauza bat, ez da oinarte egon, beti kanpoen egon dalako, baina bai nik uste dut helburutzat ez daukola konpetizio horretara, baina gero fijatzen mazara azkenian, besaide baten indargitzen daukonak, dieie martxa antolatu batzuk, ez die kompetitibadera eruten gaitxunak, baina ja daukotzu denbora bat, arte bat, bizikletan martxa edo ahi izan leiken moduan,
eta da bixen arteko zerbait, ez? Orduan bai nik uste dela tendentzia horretara, baina nik uste dut hasierako mendirtera horre galdu barek. Onintza, Sara eta Olatz izan ditugu berbetan, bi emakume, izan ere emakumeen papera menditaldeetan ere poliki handitzen doa, kosta egiten da oraindik ere, zenbait karguetara heltzera, nora dago kontua? Izan zen dutelako izpide, mai inguruan, hori da, mai inguruan. Bai, Gipuzkoako Mendi Federazioko kideak ekarri zituan datu batzuk, nik egia esan da hiru ikerketa ere uste dut aipatu zituala, eta nik egia esan da nituan ezautzen ez, da zein zan pixkat menditaldien egoeria pixkat generoa dago kixonez, ez, ero genero ikuspegi batetik, eta bai, arek aipatze zeban, kosta egiten dela, ero emakumeak gutxiago parte hartzen dabela, eta batez be igual kargu determinau batzutan daela, ez? Da igual presidentzietan eta abar, ez, nik uste dut mendi elkartiape gizartean isla diala, ez? Zentzu horretan, gurian hori bai, lehen aipatu zela sosketa bidez egiten dan juntian berriztia eta abar, eta hor generua zaintzen dabe bai, ez? Bi aldatzen badia, bat eta bat, eta lau aldatzen badia, bi eta bi. Eta hola saiatzea gaitera. Oso ondo, Onintza, tira pixkate bueltatuta urteurreneko ekitaldietara, uste dute heldu zaretela amaierara, urtea bukatzerekin bat bukatuko dira ekintzak ere, baina asko egin dituzue urrian arrola eguna, ipatu dugu, 150 bat lagun bazkaltzen eta egun pasa, lehiaketak emanaldiak irteerak, zuaitz landaketa berreskuratu zenuten, ikastaroak egin dituzue, eta azkena Olaranen ikusgan egondan erakusketa, ez da? Zelako harrera izan du erakusketa horrek? Ona, ni zapatu atzaldian egon izan erakusketia zaintzen, eta egiz esan da jende mordoxka bat etorri zen. Emoako mendizaletasunai lotutako erakusketiaz gain, ipini ginoan ikusentzunezko bat, ordulaen batekua ero, arrolako argazkizarrekin dabar, eta etorri zian herritarrak oso gustora jardun zuen hori ikusten. Oso ondo, eta bukatu da 2022, baina badator 2023a, eta zuek urtero moduan, hilaren batean, urtarriaren batean, arrolara irtera, ezta? Bai, hori urteroko aspaldile datorren kontu bada, eta hilan batian, plazan juntoko ezaki sortzikierdia batzixak aldian ero, hilan batian, eta arrola iso, eta gero Lizargaten zaldia eskaintzozko Imanol Lizarraldek eta Jose Lizarraldek, eta hoxe urten be, haintxe juntokoa. Oso ondo, Onintza Legorburu Arrola Mendizale elkarteko kidea, mila esker bisitarengatik, Olatz Sesegi, eta nahi duzunera arte. Zuei, eskerrik asko.